Nik bi erabilpen eta keinu bat, urtero lehenengo gauza Nobel sariduna iragartzen dutenean, nor da norrea junda, hile euskeraz dago. Ez da gertatzen, baina, bueno. Eta gero beste bi erabilpen eguneroko, etxeko gaztei literatura unibertsala nahi baldin badiete aholkatu edo, ikusi nahi badete euskeraz badan, eta Kristio laguak, junda, midatu. Ondo. Bueno, gure kasuan, Euskal Editoren Elkartean egiten dugu, alde batetik, editorek noski pensatzen dut erabiliko dutela, itzultzaileak eta bilatzeko. Badituzte bere gustoko itzultzaileak, baina beste hizkuntzetara baldin bada, eta oso herramienta interesgarria da. Eta ni askotan erabiltzen den nazioarteko liburu azoketan. Euskal Editoren Elkartea joaten da, parte hartzen du esan kolektiboetan hainbat azokadan, eta orduan hor oso erabilpen interesgarria da ere bai, ze kanpoko editoreak etortzen dira aldezka. Eta orduan alde batetik nor da norren esaten digu ze itzultzailea gazkaten, ze aukerak ez da. Eta gero bestetik ere bai, askotan jakiteko euskal literaturako libururen bat itzulita dagoen. Egunerokoan, beste erabilpena da, opari bat nahi diogunean lagun erdaldunei, begiratzea.